Historia oso ongi pasatzen da, nahi izatekotan. Pentsa Hollywooden zenbat eta zenbat film historiko egiten diren, eta ze arrakastatsuak, edo espainolek egin duten Isabel izeneko serian eta Josekulako audientzia lortu, eta frantsesek ez dakitela baizik eta erresistentziaz hitz egiten, hoiek fabulatu duten beren iragan hurbil hori, asmatu, oso asmatua. Galdetu beharko zen, etxez etxe, herri honetan berean, zenbat jende ibili zen erresistentzian, eta zenbat jende egon zen gestapotik jaten, eta jendea traizionatzen mendiko bideetan barrena. Hori pasatzen zaigu guri, zendako, historia ofiziala pasatzen da. Historia ofiziala pasatzen da baselinarekin, eta pasatzen da medio guzietatik, eta pasatzen da sosaunitzekin, eta pasatzen da oksigenoa bezala gainadera pensatzen aldugu. Piku ondoti pasatzen den izerdia bezain natural, eta flujoan, eta denetan dena. Eta berriz, norberak planteatzen duelarik, barkatu baino nik, tapizaren puntxa bat altxatu dut, eta hor odola ikusi dut, eta hor ustelkeria ikusi dut, eta hor errepresio ikusi dut. Orduan da jendea kritikoa planteamenduarekin. Erraten nuen, Pamiela Berzalako argitaletxe batek duela urte batzuk ireki zuen hildoa, arrazin desgarria egiten zait. Nere ustez, ja planteatzen baita beste begi batzuez historiografia nola eta nondik behar den landu. Joseba Sarrionandiak errana du, eta ene ustez hori da nonbaiten tatuatzeko aipua, historia edo iragana ulertzen dugula etorkizunerako ditugun planen arabera. Eta hainda egia, hainda sakona eta hainda alare simplea bere formulazioan, orain arte, ba, historia bai pasatzen dela, erran bezala Isabel, erresistentzia, espainolek ere ez dakite gerra zibilaz baizik mintzatzen, zineman eta denetan, eta engaina denak libertarioa ginen, eta hola, okay? Eta alako batean, hasten da kuestionatzen delako konkista hura, eta bar, orduan, dena orain arte egituratua etorri zaigu, errateko, bon, zuek etzarete deus izan, gu gabe, espainola gabe, zuek deus etzarete gu gabe, eta horrek erran du gaina, deus sekulan etzarete izanen gu gabe. Berriz, beste hildo historiografiko hortatik planteatzen dena, eta erran bezala ez da oraikoa ere, ez Pamiela aipatu dut, bino lehen ere aipatu dut Arnalde hoien arte, edo Allande hoien arte, 17. mendekoa, eta ere kerraten zuen, ez independentea ginen, Navas de Tolosa eta beste ipuin txinatarra baino lehenago, orai ez gara independente zuengatik, baina ez dugu bat ere begitik entzen berriz ere independente nahi dugula izan. Zergatik bestela, hainbeste indar baliatzen du botereak gure iragana ezabatzeko, behin eta berriz, behin eta berriz, behin eta berriz. Historia bai badela importantea, nire ustez, bai, zer nahi dugun, seguro, baina motxila badugu. Eta motxila hori netako bazterrean uztea, netako ez da mesedegarria. Adibide bat, mateagatik, konkista ipatu dut, konkista egitera etorri zen kronista ofiziala, espainolena, Korrea, Luis Korreak, momentu batez aipatzen du, 1513an idazten du, urte bateko dekalajearekin, Albako dukea nola sartu zen eta bere zaldunak gogo biziz etsaiarekin burrukatzera. Hon, ba, berbadani obsesiboa naiz etsai hitzarekin, baina hor agertzen zaigu. Historiografia ofizialean sekulan ez da agertuko espainolak gure etsaiak izan direla eta gure menperatzera etorri direla, eta hor da etsaia espainolez idatzia, kronista ofizial batek garaileena idatzia. Hori baino lehenago, eta madugu baino beste erreguin handiago batean, historian, eta hartzen baldin badu Nafarroako foru orokorra, erranai baita Nafarroako konstituzioa, garaian, eta lehenbiziko artikuluak erraten du sekulan armada etsai
batek Gurutza, Baleza, Ebro edo Aragoi ibaiak eta gure kontra, horren lehenbiziko tituluan jagertzen da etxaiaren kontzeptua, eta etxaia gainera identifikatua geografikoki oso aize, nondi pasatzen altzen etxaia. Ba, hori guztia egonda beti tapizpean. Historia bai dela importantea, makinak badaki eta estatuak badaki eta boterea badaki, horrengatik berak nahi duen historia inposatzen du eta pasarazten digu. Eta berriz kontrakoa presentatuzkero, horan hasten da, bo, hasi direia hauek eta historio. Erran bezala txipia gara eta txipiari etzaio dena permititzen.